Olaia Elorriaga Urrutia, Zarautzen gaude berriro ere. Hori da, Zarautzeko elkarte polito honetan berriro ere, orain dela pare bat aste hementxe ibili ginen, eta, bueno, gustatu zaigu lekua. Gustatu zaigu eta esan behar da bai, eta aitortu behar da, favorei berezi batzuekin etorri ginela, hori izan zan balditza, urdai azpikoa eta txampaia, así que eskerrik asko elkarteko presidenteari eta elkartekide guztiei, ze sosak ere jarri dituzte mai gainean gure urdai azpikoa ordaintzeko, así que orain un bromak aparte, bai, gonbidatu berezi batako hagu. Bai, gainera oso desberdina, nire ustez gure ikusentzulei asko gustatuko zaio gaur dakartzagun perfila. Ez da bera Zarautzekoa, Donostiakoa da, baina, bueno, hementxe gertu geundenez, bertaratu da. Bertaratu da, así que gozatu Leidei podcast hau Julen Larrañagarekin. Kriston nivela ala Zarautzen, eta asko notatzea danak uretan gaudenean, bata bestia idemo guztian pikatzen bezala da. Eta batean, jendia hasi zen ikusten, kontenido gehiago egin, tal. Lortzeko zonzera da, bilak finalian egotia da, eta bilak fuegiman batia. Pertsona bat nahi duela disfrutatu bizitan, egiten duen guztiak. Neskakin aztezea beste lagunakin surfeatzen, ez da ikize, konpetitibidade hori sortzea da. Hase ginen ordanak. Dana deuken, baina itxasua falta zatzaz. Orduan askatasun itzela motosku. Hor sentitzen az libre benetan. Leide, barealdian, Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Julen Larrañaga, eskerrik asko Leidei podcastera etortzeagatik. Mila eskertzuei. Lehenengo galdera, gonbidatu guztiei egiten diegun galdera da, nola definituko zenuke zure burua? Bueno, surfaz maite menduta dagoen donostiar bat bezala, bere bizitza kiroloni esleitu diona, eta pitxinka bizitza aurrera doan enean, surfak izan duen eragina, azkenean nire nortasunean da nire bizikeran pisu handia izan duen pertsona bat bezala. Lehenago, aipatu izan dugu zurekin elkarrizketa hau hasi baino lehenago, Zarauzko surfelkartean gaudela, eta zu izan zarela nolabait ere zure bizimodua modifikatu duen horietako bat surfera egokitzeko. Aldatu zenuen, ez dakite, ogibidea, baina bai, markatu duzula zure bizitzera edo zure bizimodua surfera, ez? Zelan izan da hori? Lehenago aipatu duzu, ez? Bueno, bizitzak eraman nau ere, pixkat, ni banuen argi zer egin nahi nuen bizitzan, pentsat, kirolonek edo surfak, porque ez da, niretzako ez da kirola, baina surfak nola harrapatu ninduen txiki-txikitatik, eta, bueno, pausoz pauso, ez dakit bilatzen diren pauso horiek edo lanbide, ogibide horiek, baina pixkat beti surfa izan da nire ardatz nagusia, ez? Hasi nintzen Tonan Country eta Oxbow marketan lan egiten, hasieran Osegorren lanean, hori bukatu zenean, taberna bat iriki nuen ni nire buruaren jabe izateko eta surfean aritzeko. Oso gaizki pasa nuen ostalaritzako garaiura, baina oso garai oso... Donostian? Donostian, Guarun taberna, nasi goren eta horrelako gauzak ematen genituen. Inoiz ez nuen sekula kaina bat jarri nire bizitza osoan, baina surfa egiteko aukera ematen zian, eta horrezen dugu, taberna bat irikiko dut. Hortik hori ere bukatu zen, eta jatetxe bateko bazkide egin itzan, eta hori ja tope izan zen, ostalaritzak gainezka egin du, hala ere denbora nuen beti batez ere neguetan olatuak hartzeko, hori zan ere erronka. Ni udaretan txiki-txikitatik lana egin dut, beti ere xoxa batzuk edukitzeko, neguko itxasoak eta mundakara joateko, xoxa horiek edukitzeko. Eta 2008tik aurrera, non ja banekien nire buruaren jabe edo nagusia izango nitzela dendatxo bat iriki nuen, eta, bueno, surf ikastaroak beti eman izan ditut, 84. urtetik surf irakasle bezala nabil, eta horrekin batera, bueno, surf ikastaroak eta dendatxoa, eta gero eskola txiki bat sortu dut, eta beti ere,
udazken garaietan tope ibiltzeko, neguetan pixkat lasaiago ibiltzeko. Eta bizitzaren gora berak, batzutan hobeto eta batzutan estu eta larri, baina beti helburu berdinarekin, ez? Neguetan, alik eta denbora gehien eukitzeko, edo bentsat itxasaldiak ez galtzeko aukera eukitzeko. Zu berez kasetaria zara? Ikasketak egin zenituen? Ni ikasketak egin dituen Leioara juten itzan, eta hori izan musera oso jaioa. Eta, baina egia da, hori 80. hamarkadako hasiera dira, eta egia da, horrek eman ninduela, hau da, unibertsitateko garaiaiek, 80. urtean hasi nintzen uste dut, ja, itxasaldi guztietara joateko aukera. Zertik, anetzan derrigorrezkoa klasera joatea, eta horregatik, bukatu ez nuen bukatu, baina itxasaldi guztietara joateko aukera neukan. Kazetaritza betidanik gustatu izan zait, gero ere egiten duen kolaborazioak, surferrule eta 360 daulako aldizkarietan, eta gero ere surfeko esatari izan naiz urte askotan. Beste fase bat, azkenean, bizitza aurrera eramateko era ezberdinak direlako. Ikusi dugu lehenengo momentu hauetan, historia asko dituzula, zure atzean. Urte asko. Historia asko, eskarmentu asko. Eta, olatu handien auge honetan aintzinderi moduan bebai, zure burua ikusten dozu Euskal Herrian? Aintzindari bezala ez, baina, ondorengo belaunaldietako partaide, ez? Hor zegoen Zarautz, Uribe Kosta, Meñakozeko jendea, beti ere gu donostiarrak izan da ere, iparraldeko jendea ere oso potentea izan da, beti. Agian gu beraien atzetik joan gera, baina Getaria, Balantx, horko jendea, oraindikan ere, igual 70 urte inguruko jendea dago uretan, horiek aintzindariak izan zirela, eta gure kostaldean, noski Gipuzkoan Ibon eta Kanguro, eta gero Uribe Kostan, Meñakozeko Fernandez, Sendia, Pepe Toni eta jende guzti hori, horiek izan ziren, gu begiratzera joaten ginen surflariak, ez? Izustarrin, eta Meñakozen besterik etzegoen da, Getarin ere. Eta ondoren, gu sartu ginen, roi hortan, egia da ere taulak ere lortzea etzela oso erreza, eta lortzen genituen einean, saiatzen ginen, beraien atzetik edo beraiekin, olatu horietara sartzera. Eta, egia da ordutik aurrera, olatu handiak edo garai hartan olatu handiak esaten zirena, erakartzen zigutela. Gaur egun olatu handietako surflaria zarela esatea beste gauza bada. Beste gauza da. Eske galdera hori da, ez? Zer da olatu handiko surflaria izatea? Olatu handiko surflari bat gaur egun izatea da gauza ez oso zaila, baina gauza nahiko mugatua, jende oso gutxiri mugatua. Nik uste dut lehenoko olatu handietako surflariak izan zirela, izan ginela, surfari bilakaera bat eman nahi genion surflariak. Hau da, materialak hobetzen joan ziren enean, eta noski erakartzen gintuen gauza bat egiteko medioak izan genituen enean, gauzak esploratzen joan ginela. Beti ere kontuta izan 3, 4, 5 metroko olatuak olatu erraldoiak zirela guretzat. Baina argi dago ere, leheno 7-6 bat, gan bat bezala hartzen genuela, eta orain 20 urteko gazte bat, 9-6 batekin, pentsaze aukerak dituen, ez? Maila ere handitu da, baina egia da, belaunaldi berrientzat ere erronka orain izugarria dela. Naiz eta txalekoak egon, eta gauza asko egon, egia da uretara sartzea horrelako olatuekin ez dela gauza jende guztiarentzako gauza. Hor grin hori pasagera, maila batzuetatikan, edozein kiroletan edozein maila bezala, nik ere lagunek izan ditut snowa egin dutela, eta zakizzer da bakizzer, da bendala 30 urte olako salto bat egitezan, da sponsorrak zen euskan, eta orain 17 buelta eman behar dituzula. Gauza ez dakit noraino joaten den, ez, gaur ere olatu handiak hartzen dituztenak, ere baliabide asko dituzte, eta batzuetan badago muga bat, non bere bizitza oso arriskuan jartzen dutela, jakindare atzetikan soporte bat dagoela. Ez, askotan da banoa,
eta atzetikan adibidez motor bat edo bi motor dauzkaten. Ez dakit olatu handien muga, agian bainu jantzian 80. hamarkadan, ez dakit, Brock Littlek hartu zuen olatua Guaimean izan diteken tope bat. Bainu jantzian gaur egun ez dakit zenba jende hartuko zuen olako olaturik, ez. Apurtxu bat, zure belaunaldiarekin alderatuta, eta horrela apurtxu bat begirada atzera botata, arrisku gehiegi izan zenuten zuek lehenengo hastapen horietan? Bueno, nik uste dut... Dinot, prestakuntza aldetik, Lehenago esan duzulako, gaur egun jende asko... Prestakuntza aldetik, zero. Seguro. Porque gaur, lehenoko surfa edo surflaria eta gaur egungo surflaria du zer ikusirik. Pentsa, leheno surflariak tribu baten parte ginean. Gure bizimodua zen surfa, gaua, garagardoak, eta bar, eta egin alduzuna. Eta jendea sartzen zen, erretzen zuen jendea uretara sartzen ginen, eta etzeon inulako prestakuntzarik. Egia da, surfak berez ematen dizula, eta 25 urtekin, egia da, sendo egon zaitezkela, baina ez du zer ikusirik gaur egungo prestakuntza. Inorez gara gimnasiora joan, inoiz zer egiteko. Orain, prestatzen dira, eta egia da, ere erronkak ere ezberdina direla, agian ere surfa berez performanceare bai, prestakuntzari gabe ezakit egin ahal izango zan, ez? Jendeak egiten maniobrak eta 6 maniobra handi egiteko oso fuerte egon behartzera, ez? Orduan, lehen ozan bizikera, bizimodu bat, eta batzuri gustatzen zitzaigun gauza bat, eta besteari beste bat, baina ia berezkoa zen bakoitzak zuena, ez? Olatu txikitan ona zen, tabloiarekin ona zen, surflari ona zelako, ez zen zerbait sortu zitekena, ez? Orduan, ordu asko uretan, beach boy, edo ez dakit, ondartzako jendea ginen, eta on guztia uretan. Eta batzuko beago, eta besteako kerrago, baina hori ere etzan gure lehia. Profesionalizazioaren hildo horretatik, guk ezagutzen dugu zure Watermanak proiektua, eta gustatuko litzaiguke hemen, mikrofono hauetan, zuk asaltzea, zertan datzan, eta apur bat solasaldian ibiltzea honen arira, ze anekdota barregarriak egongo dira atzetik. Watermanak azkenean, surflari baten, alegian ere bizitzaren bilakaerak eraman nagoen proiektu bat sortzeko irrikia izan da, ez azkenean urten poderioz, ikusten da surflari bezala muga batzu ditugula, eta adin batetik aurrera ere, pixkat, bai konfiantzak, eta bai fisikoa, eta bai zure uretan aritzeko era, gutxitzen doala, ez? Eta surfa asko konfiantzaz dijoa, ez? Orduan, hasi nintzen, nire pixkat asmatikoa naiz, eta orduan, azten direnean beldur txiki horiek, Watermanak izan nahi du, water, ura, eta emanak dator harremanetatik, ez dator gizonetatik, da, ur harremanak. Orduan, ura harremanak, niretzako surfak asko du, gero eta gehiago uretan egon, orduan eta medioarekin harreman hobea daukazu. Niretzat hori asko dauka. Fisikoa izan daiteke oso garrantzitsua, baina uretan niretzat 80% mentala da, eta konfiantzazko gauza bada. Eta gero 20% borobiltzen du surflari bat, ez? Orduan, hasi nintzen pixkate, olatu ondien inguru hortan, egon ziren hor, Mark Visser eta Ocean Warrior proiektua, eta gero ere iparraldean Donibane Loitzunen, enteratu nintzen belarrako taldeak entrenamenduak egiten zituztela igerilekuan. Goizeko postetan ziren, eta animatu nintzen, eta apuntatu egin nintzen. Eta beraiekin, belarrako jendea, iparraldean egia da... Donostiatik, ateratzen nintzen, astean bitan. Eta han entrenamendu batzuk egiten genituen, eta hasi nintzen ariketa batzuk ikasten, edo egiten arnasketa ariketak, apnea dinamikoak. Hori gerilekuan. Gerilekuan. Hori 2 urtez egin nuen, nire gauzatxoak hartu nituen, eta ondoren Azoresen BRAC proiektua aurkeztu zuten, da kurso bat da, olatu handien eta segurtasunaren inguruan egiten den kurtso bat, eta apuntatu egin nintzen, Azoresetara joan nintzen, eta han
oso jende interesgarria topatu nuen. Zeuden, Jauseko aintzindariak, Danilo Couto, Dave Kalama, gero Nazareko momentu hartan punta zeuden surflariak, eta berdin, egin nuen segurtasuneko ikastaro bat, oso interesgarria, eta gero ere, pistinako ariketa batzuk, eta hortikan ere, gauza batzuk hartu nituen. Egia esan, horrek pixka piztu ninduen, ikusi nuelako hain jente potenteak gauza horietara apuntatzen balin bazen, ez? Berritzeko. Interesa zegoela. Interesa zegoela, eta bereien jakintza, pixkat elkar banatzen zutela besteekin, eta gainera beraiek birziklatu egiten zirela, ez? Eta nik zan du, joder, gula letxe gea. Osea, gu gaude hemen, ez tegula ezer egiten, ez gera gelditzen, ez da hitz egiteko, ez? Askotan, zenbat alditan gertatu zaigu, norbait arroketara, edo norbait kolpe batekin, edo norbait ez dakiz zer, ez dakigu zeinurik, ez dakigu zer, denak era erdi sorosleak, baina orain dela 20 urte ateratako, eta hau izan zen, ostras, berritu egin behar dira, eta gero beste gauza oso garrantzitsua da, elkarbanatu egin behar dela. Bereek esan zuten, to share the knowledge, eta guztien artean elkarbanatu. Eta hori nire irakasle edo surfi irakasle lana bezala, beti ukidut hori dikotomia edo pixkat irriki hori, ez? Gaur egun ez bali baduzu ordaintzen, inorrek ez dizu erakusten. Galdu eginda, gu txikia ginenean, nagusien kotxean sartzen ginen eta eramaten gintuzten. Ose gorrera, batutan ez, batutan bai, batutan jende hobea, ez ainona, baina eramaten ziztuzten, ez? Eta gauzak erakusten zizkizuten, eta horren zan, ostras, guazen guztion artean zerbait egitea, ez? Eta, bueno, iregilekoaren rollo hau, junitzen desarrollatzen pixkat, nire ariketak egin dituen, nire ondorioak atera nituen, hasi nintzen prestatzen, lehenengo hasi ginean igeriliko batean, eta, bueno, azten joan da. Eta azkenean zertan datza, itxasoan eroso sentitzeko metodologia bat garatzea. Ez du zer ikusirik, noski amnea dira, urrazpian egiten ditulako ariketak, baino gehiago da, olatuen arteko kudeaketa ikastea. Lasai egon, nola jan dezakegu, eta janaldi hori zelan kudeatu, ez? Zelan kudeatu, nerbioak kudeatu azkenean. Eta ondorioak izan dira, bai nere buruan, konstiente izan denbora guztian zer egin behar dugun eta nun gauden. Eta, bueno, ondoriotzat, atera genuen, gure konfiantza asko onditu dela, eta egin batean, nik esaten dira, 0 eta 3 metro arteko olatuetan oso eroso sentitzea. Orduan, zer gertatzen da? Surfa, konfiantzan datzanez, derrepente olatuak hartzeko era aldatu egiten da. Ondorioetan ez gaudelako pentsatzen. Porque surfa asko da, buelta ematen dut, irabazi nau eta beranoa. Baina, esaten egingo dut, ez balin badut pentsatzen ondorioan, den asko zero hobeto doa. Eta ni jendeari beti esaten diot. Gure mailan, Pirineotara jende guztia joan beharko luke. Eta izan gai mendizale izateko Pirineoan. Gero alpetara, erdia jungo dira edo gutxiago. Eta Himalaiara oso jende gutxi joaten da. Baina gure inguruaz gozatzeko erraminta bat eduki, ez? Eta ez geratu mugatuta. Lehen hau alkarbanatu hitza aipatu duzu, zure proiektu horretan murgiltzeko edo sikiera, proiektu hori elkarbanatzeko ze egin dezakegu edo ikusi dut ere, surfelkarte ezberdinetatik ibili zarela zure jakintza horiek alkarbanatzen, nola gaur egun zelan egin daiteke edo zelan sartu dezakegu hor musturra? Egia esan, esagun izuke sare sozialetatik edo ez dakiz zer, ez net oso jaioa sare sozialetan, eta egia esan oraintxetan erdi geldituta dakat. Nirekin harremanetan jartzea, hitz egitea, eta azkenen dira klinikak edo ikastaroak gu normalean Donostian egiten dugu urria azaroa abendua 3 hileko bat, eta gero urtarria otsaila martxoa, 2. 3 hilekoa, astean behin. Baina hori zaila denez egitea leku askotan, klinikak antolatzen dira. Eta klinika hauetan egiten dena da metodologia hori azaldu, praktikan pixkat jarri, eta gero ariketak egia esan, ez dira asko eta ez dira oso ezberdinak. Gero da, gehiago iriki edo gehiago itxi denbora gehiago, 100 metro, 200 metro, 300 metro, o 400 metro, o 50 mar. Eta da jolastea. Eta batez ere,
arnasketa metodologia bat ikasi, eta gero praktikan jarri. Ez azkenean surfa bezala errepikapena da. Gu hasi ginenetikan gure txup-txupak egiten, ez? Jendea ikusten zaitea, flipatuta dago. Baina egia da, txorakeri bat ematen duela, baina bere ondoria da, edo guretzat behintzat... Nik egin dut klinika, bakio surtaldearekin, eta gaur egun kontzientziago naz, eta nire mugen goitik banago, nire mugak gainditzeko momentu horietan, gogoratzen naz. Eta azkenean metodologia hori lantzen dugunean, egia da, ondorio batutara iristen zara. Ni egia esaten dizut, olatu handiagoetan sartzen naizenean, urazpian egoteko sentsazio hori lortu dut lasaiago egotea. Eta egon direnean, egon direla, egoera komplikatuak, niko batzen ez adibidez, amuitzen, bi alditan. Harrapatu gintuenean sekulako seriak, baina oso handiak. Eta horrelako baten egin behar da? Aholkuren bat aurreratzekotan, hemen podcast honetan? Horrelako egoeratan ibitez du. Seria da torrenean da harrapatuta zaudenean, mantxo arrauna egin. Ez gintzin gara atzela, janingo dezu. Total, ez? Janingo dezu. Baina ez zintzera jun. Energia gorde, ez? Ez zintzera jun 250 pulsazioetan. Energia gorde. Orduan, zu segi. Alde ingo dezu. Kanpotik ikusten duzunean olat seria handi bat, jendea arrauna egiten du eta ez da mugitzen. Eta seria ikusten duzu, harrapatuko dio. Orduan, lasai egon, eta gero... Aparra datorrenean, edo gainera erori behar duenean, gehiago da prestatu, eta gehiago airea bota hartu baino. Hau da, izango zen, eta gura hartzen dugu gero txupito txiki bat. Txupitoa da, eta horrekin... hori da... Horrekin ematen du, ez duela ematen, baina hori egoteko 40 segundu ematen du. Eta txupito batekin. Claro, jendeak egiten du. Claro. Eta horrela sartzen da. Eta hor masaietan gorde, ez? Claro, eta hemen klavikula aldean, geratzen bali madugu, horri ematen duzu, horrek traba egiten du. Eta lehenko da bota, azten zera jaten, eta azten dira uzkurdurak, ez? Pentsa, azten geranean horrela, hori dena, asko murriztea lortu daiteke. Osea, ni egon naiz, eta beste denei esaten diete, ni baliozko balu, osea, baliogarria izango ez balitz, ez nuke egingo. Nire bizitzan ez dut entrenatu 0 ezertan. Orduan, nien ez jungo piztinara, ezak izaitea, gero ez balin badi balio. Baina esate dut, balio du. Eta egon naizenean egoera larrietan, hau da, txalekoa ben puztuta ez nuen aurkitzen desinflatzeko urrengoa etorri zan, osea, en plan, voy a morir. Lasai. Eta egia da, 2 edo 3 alditan, hostias, iritsi naiz, ez dakit nola iritsi naiz ondartzara, baina pasa dut. Eta egia da, izan zirela 2 egoera nahiko komplikatuak. Osea, esan gauza asko okertu zitezkela, porque seria igual izan zen, 6-8 olatukoa, eta igual, ez dakit, 6 metro baino gehiago, ez dakit, oso ondia. Eta, bueno, azkenean ohitu gera, edo sartzerakoan, remontada egiten dugunean, nola prestatu gorputza CO2 hori, ez? Orduan, bi hipoksia egiten ditugu, aire guztia botata eta arrauna egin. Gero jende askok esaten dago, bakizu mundu honetan bakotxak badituela bere trikimaioak, jende askok esaten du, nik, abesten dut. Ez dakit horrek zertarako... Abesten duzu urrazpian? Urrazpian. Ez dakit horrek zerbaiterako balio du. Urazpiko sentsazioak gero ezberdina dira. Hor zertan ohitu behar gera. Bakoitza bere, baina zertan ohitu behar gera. Adibidez, uzkurdurak hasten direnean, noiz bai gaizki balima gaude, zu entrenatuta zaude eta ezagutzen dituzu, eta leheno, 3. guk gogoratzen naiz aspaldi, 3. goraka, ez naiz iristen, eta ondoren ikasi dugu, igual, 10 edo 12 egin ditzazkezula. Orduan, lasaiago egoten zera. Orduan, zu igoko zera, eta egoko zera. Eta horrela egiten baduzu, gasolina gabe gelditzen zera. Orduan, ralenti, eta goraino. Hori landu behar da, ezin duzu egin karate egitea bezala lehenengo gunean, da gero, ez dakit, 4 ladrillo saiatzen zera apurtzen, da askoa apurtzen duzu. Hau, landu egin behar da. Edo guk asko lantzen dugu ere da, taldeko refuerzoa. Azkenean, zure taldea potentea balin bada eta positiboa balin bada, azkenean
eman hori, azkenean asko motibatzen zaitu. Eta uretatikan burua ateratzen duzunean, zure laguna txaloka dagoenean, hori refuerzoiek asko balio dute. Zu seria balin bat hor, begiratzen balin baduzu albora, eta beste ikusten duzu, akojonatuta izer, Eta da, ez dakit, Garret McNamara izer, hau akojonatuta dago, voy a morir. Ni hilko naiz, bera ez da hilko, baina ni bai. Ordea, zure laguna da, baina nire gato lagunarekin, bueno, gero arte. Eta igual deskojonatzen zaude urazpian. Eta ateratzen zera, eta berriro, ez? Edo txaloak, edo eman hori askotan gertatzen dena, eman, da badakizu eroriko zarela. Pero, que jo, puta, eman emgo diot, ez? Baina hori balio du. Bai, lagun artean beti da, errezago. Eta azkenean surfean, positibotasun horrek eramaten gaitu, gauza, berdin da metro batekin, slab batean, edo 7 metrokin, berdin da, baina lagun arteak asko laguntzen du. Eta nik uste zonaka, taldeka, kuadrillaka antolatuta dago. Badaude kuadrillak tiratzen dutela, badaude herriko zonak, hauek la hostia dira, hauek pixkat otzanagoak dira, baina eske, beraien artean egiten dira otzanagoak. Eta bestea dira, grosen, batzuk grosen gatzen ginean, eta beste batu tenisia juten zian. Eta horrek azkenean, bizitzan eramaten zaitu leku batera, eta geran oso txarra ginean dana, goitibera demora guztian, baina eske geran gure surfa hori izan. Eman, da, venga, goitibera. Eta azkenean, igual urten poderioz ikasten dezu, o tabla hondiago, tabla honekin, bai. Baina, bueno, azkenean, niretzako surfa beti ondo pasatzea izan da. Lagun artea eta ondo pasatzea. Eta jazta. Bueno, proiektu hori oso interesgarria da, baina gai pilo bat ditugu hemen gidoi politonetan, gure gidoilariek prestatuta, alaia. Eta komentatu behar dugu, zure beste proiektu bat da, surf eskolarena. Bakizu orain gaur egun kriston masifikazioak izaten direla, bai hemen Zarautzen, bai Bizkaiko hondartza pilotan ere bai, eta ez dakite asuntoa zelan dagoen Donostian, Zurriolan, zezu hor bertan aritzen zara? Bueno, Zurriola plaza komplikatua esango nuke, baina egia esan oso ondo eramaten garela dena. Zurriola 800 metro ditu eta bertan uste 8 eskola daudela. Tira, Bai, zenbakia jartzen baditugunean mai gainean, badirudi bideragarria ez dela. Egia da lehenengoak beti esango du bigarrena soberan zegoela eta laugarrenak bosgarrena soberan zegoela. Baina egia da ere administrazioaren aldetik hori inoiz ez dela landu. Orduan, gauza handitzen joan daiteke. Ez dakit noraino, ez? Fisikoki, egia esan gu nahiko ondo kudeatzen dugula, agian free surferrak beste iritzi bat dute, normala da. Baina Donostia ere egia da zerbitzu hiri bat izan da, arlo gehienak oso masifikatuta daudela. Egia da ere, uztaila eta abuztua direla, egia esan uztaila topera egoten dira eskolak, abuztuaren erdikaldetik aurrera desente jaisten dela. Ogitarteko bat edo pintxoa jatea bezala, ez? Azkenen uztaila eta abuztua komplikatoa da, lokala azarenean, bakion ere asko zero beto zaude azaroan, uztaila baino bestela taberna horrek itxi egingo luke. Hobeto kudeatu beharko litzatekela? Ni guztiz ados, zain gaude, baina egia esan ere administrazioa eta administrazio ezberdinak oso isolatuta daude bata bestearetik. Orduan, erabakiak hartzea oso zaila da. Saiatzen gera, hortan gaude, eta egia esan, egia da ere, eskola berak saiatzen garela, hondartzaren kudeak eta alik eta hobekien bat eramaten. Azkenean gu askotan ere gera, uretan, hasiberriak, alokairuak, dana pixkat ere kontrolatzen, ez? Gu gera lehenengo onuradunak, baina gu ere gauza hori funtzionatzea behar dugu, ezin dugu horre anarkia edo desmadre bat egotea, porque azken arriskutxo izango litzateke. Eta gros ez da, bakio bezala ez da hondartz erreza. Indarra asko dauka olatuak, orduan horik ere behartu gaitu ere, monitoreak, neko profesionalak izatea, onak, ez?
irakurketa ona, itsasoaren irakurketa ona, eta bar, eta bar. Eta profesionaltasunari dagokionez, bakizu herri hau, surfa erabili egiten dela herri hau saltzeko, nolabait ere, gure erakusleio bat da, edo erakusleietako bat. Zuk uste duzu, surfak asko ematen diola Euskal Herriari, erakusleio potentea delako, baina Euskal Herriak ze ematen dio surfari? Galdera, nahiko korapilatxua izan daiteke, baina esan nahi dut, ez dakit hartu eman hori badagoen, edo bakarrik alderdi batek ematen duen, eta gero instituzioek ez dutela horren beste moten? Nik uste dut, fase ezberdinak egon direla, ez? Igual pentsa dezakegu, orain dela, 80. hamarkadan gauza gehiago egiten zirela, orain egia esan, Euskal Herri mailan edo Euskadi mailan. Inoiz baino surflari gehiago dago. Bai, eta lehen hori txapelketa asko egiten ziren, ekintza asko egiten ziren, eta gero ikusi dugu beste lurralde bat mugitu direla, festivalak, ez dakiz zer, eta bakiz zer. Baita ere gerta daiteke nire ustez, lehengo gauzak egiteko gazteen grin hori pixkat itzali egin dela. Azkenean, nik batzutan pentsatzen Bolondres moduan egiteko... Bai, zergatik ez dira ez dakiz zurtzalde gehiago sortzen, edo txapelketa bat sortuko dugu, edo ez dakiz zer egingo dugu, ez? Hori, alde batetikan. Eta gero beste alde batetikan, noski, surflari semi edo profesionalak izan nahi dutenak ere, bez oso gutxirekin daudela gaur egun. Maila izugarria da, egia da ere, beraien lehiatzeko maila izugarria handia dela, baina egia da, Euskal selekzioa galdu zen eta ez dakit noiz itzuliko dan, porque badaude aukerak egongo lirateke, baina ez dakit... Zeran ikusten duzu gai hori? Ni oso horren egon itzan, bota gintuztenean, Europati bota gintuztenean, ikusten dut jendeari pixkat aztu egin zaiola, agian ere azten utzi da, baina nik ikusten dudanean, Tahiti edo Reunion edo ez dakiz zer, bezalako selekzioak orain egon den Hawaii egon diren ez dakiz zergatikan, eta uste dut hori gehiago borrokatu behar zela. Beste aldetikan ze gertatzen da, niretzako surflari gazteak ez dute ez dute laguntza nahikorik agian zirkuito batzutaz paso egiteko. Eta nortasun kontuaz da? Nik uste nortasuna badagoela, baina egia da horretara iristeko ere, agian beste jarrera batzuk ere aurkeztu beharko liratekela, surflarien aldetikan. Nik uste dut ere rebindikazio edo bentsat beraien eskubideak surflari bezala, bai sponsor mailan. Gehiago isladatu beharko luketela, ez? Osea, pegatina bat eukitzea eta bi trajerengatik horrekin ibiltzea, agian planto egin behar gezu. Zu pentsa, gu Tonan Country eta Oxbow esan dizut lehen, agian 25 pertsona geunden taldean. Ja. Ni team managerran itzan, Oxbowen geunden, osea, jende pila bat, gu Mentauaira joan ginen barku batean, ez ginen inor. Osea, jende honekin konparatuta, gaurko gazteekin konparatuta, guk ez genuen proiektu baterren ez da txanda bat pasatzen. Bai, muturra botatzen genion, eta ere marken aldetikan lan ez duten, baina bai borrokatu daitekela, baina jatu da puntu batera, non jende asko bidaiatzearen truke, edozein, azaltzen zaion aukeretara joaten dela. Espainiako selekzioekin joan behar dula 15 egun ez dakin nun egoteko, joan egiten da. Ez dago planto bat esateko, edo zergatik handa da. Baina, olimpiadatako kirola izanik bai hor, ez dakite zailtasuna dagoen, ez? Beste herrialde batzutan egiten dute, eta ez dut uste Frantzia bat ere harina da nikan bere nortasunaren asuntoarekin. Baina orain Tahiti joan da Tahiti bezala, eta gero Tahitiarrak Frantzia bezala joan barko dira, ez dagolako ja aukerari, baina hitz egiten ari gera olimpiada batzutat, isa batera joateko. Horbe bai, gobernuaren laguntza behar da, ez? Azkenean horbe bai Euskal Herriko selekzioak uste dut baduela horre konturen bat edo, karo, diru barik ezin da... Bai, nik hori, dauden aukeren artean, askoz ere inbertsio gehiago egitea, nik uste dute kirolariak, herri mailan, zer esan handia daukatela. Bai, irelako gure ordezkariak, erreferenteak, gazteen erreferenteak, euskararen aldetikan, eta bar, eta gauza oso potenteak egin laitezkela,
ez direnak egiten. Beraiek dira gure ordezkariak eta ez da isladatzen benetan kirolari horiek duten nortasuna. Azkenean, ez, euskaraz bizi diren kirolari pila badaude, eta hori ez da isladatzen, ez da erabiltzen, ez? Eta, baina, bueno, hori... Nire etxean esaten zena, gure norberaren garaiko arazoak, garai horretako jendeak aurkeztu eta borrokatu beharko ditu, ez? Porque bestela zaude, aitonak... Bai, hori bada arazo bat orain. Gaur egun gazteak ez dakit lotan dabizen edo, baina... Akaso lozorro batean gaude, ez dakit. Baina ikusten dabe bai elkarteetan. Elkarteetan, hemen gaude elkarte oso dotore baten. Azkenean pentsa, zu uretara joateko agian parafina ostu egin bartzen nuen, edo inventoa lagunarin kendu. Ez? Eta azkenean, ez da gazten, ja gazten eta hitz egiten ari ganen, orain 15 urte daukan pertsona, osea, beharreztuenak ez du ezer eskatzen. Eta orduan gertatzen da, ez badago, ez dago. Bai. Nire askotan gertatzen zaitere uretan nago, eta gazteak nun daude. Surflariak dira edo kirolariak dira. Zertikan, de repente, ikusten dute bere kirola, bi entreno astean, eta olatu nago denean ez daude uretan. Ja. Ez? Eta horrezten du, bueno, eta askotan gertatzen da, ostras, zenba gaude? Bendan azarra gea, uretan, ez? Edo itxaso txarra dagoenean, edo haize txarra dagoenean, orduan, aldatzen da, baina, bueno, beraien arazoa da. Bai. Eta azkenean ezin dugu denbora guztian sokatik tira eta gauzak gu soluzionatzen, ez? Osea, esan den, bueno, taldeak, iten dira asanbladak, eta zarrak aztertzen dira. Horretara nindoa, azkenean... Baina, egia da ere, bene, askotan, eta ez orokorrean, ez? Danetarik dago, baina kluba itxiko da. Txiko da. Bai. Ostras, arazo badago. Ja, bai. Ez, arazo badago. Ez, pasibotasun hori zure etxean bizitzaren bitartean, ez? Esan dut, eta gero de repente, como bizitzara azaltzen zera, eta, ostia, ze zaila dauden, ostras, du. Eta tablak gordetzeko leku bat daukazu, ez? Eta hori mantendin beharko dezu, edo ezagit, hainbat gauza, ez? Baina, esate dizut, ja, pixkat pasata gaudenak, esan dut, karren. Osea, ezin gera beti kezkatu eta gertatuko dira gauzak, ez? Baina, zuk bizi izan dozu eta, bueno, Groseko indarreko sortzaileetako bat zara, hori, azkenean, tribu hori galdu egin da, ez? Interklubak zeuden, elkarten arteko lehiak, bidaiak... Eta beti daude, eta ni beti esaten dut, Osea, kluba daramatenak, edo edozein ekintza daramanak, edo edozein gauza egiten duenak, zuek egiten duzuena, edo bestela, nik dut inoiz kritikatuko. Egiten duenari, txapo. Ondo edo gaizki. Oain, inguruan dauden guztiak, ez balin badute zer egiten, hori kentzen zaienean, izorrai. Bai. Porque zintzera denbora guztian egon, osea, egiten ari zarena, eta gainera kezkatu, ondo horiko zaion edo gaizki horiko zaion, ez? Osea, zuen lana inork ez balin badu jarraitzen, desagertzen balin bada, bestei izorrai. Porque zintzera egon kezkatzen, beti jende guztiak, eta ez duzu ikusten, joder, guk hau egingo dugu, edo, ostras, gu beste bat egingo dugu. Ze ondo, gu Eta hori da falta dena, ez? Esan dizu, ostras, badago podcast bat, ni egingo dut beste bat, ez dakizena. Ni txapelketa jarraituko ditut. Eta, bueno, edo leno fantzina zeuden, edo komikiak, edo ez dakizer, eta esan, ostras, agian beste kanal batzu daude, eta igual ni ez nez eta enteratzen daudenikan. Baina pasagera, pasibotasuna oso ondia da. Julen Larrañaga, izugarri ondo ari gara pasatzen, baina moztu behar dugu, zila ikusten dut. Kamaratzeko jende jatorro hau adilako, nervioso jartzen. Bai. Eta moztu behar dugu. Izkari ondia da kabulako irurak, Bai. Itzontzi batzu gara. Eskerrik asko etortzeagatik. Plazerra. Eta seguruenik aurrerago izango garela berriro ere, segur. Ibili gara... Bestela, uretan ikusiko, Seguro, ibili gara super gustora, así que urrengo arte. Eskerrik asko.